Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, alkoholei buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, konposatu lau hauek izendatu behar ditugu. Lehenengo eta behin, honekin hasiko gara. Kasu honetan, 3 alkohol dauzkagu. Bat hemen, beste bat, eta beste bat. Gero, gure kate nagusia, hau izango da. 3 karbono dituela. Orduan, hori propano bat izango da. Kasu honetan, zenbatzeko hartu behar dugu, zenbatzen hasi behar gara, alkohola hurbilen daukan muturretik. Baina kasu honetan, alkoholak 3 karbonotan daudenez, berdin da nondik hasten garen zenbatzen. Ni ametik hasiko naiz. Orduan, hau, lehenengo karbonoan da, hau, bigarrena, eta hau, hirugarrena. Orduan, hau izango da, propan, bat, bi, 3, triol, zeren eta 3 alkohol dauzkagu. Hurrengo kasu honetan, gure kate nagusia, hau izan alda, ala, bestela, hau, zeren eta hau 4 karbono ditu, eta hemen ere 4 karbono dira. Horrela geratuko da, 4 karbono direla. Eta, gero, kasu honetan daukagu, alkohol bat eta metil bat. Zer karbonotan, zenbatzeko ikusi behar dugu alkohola hurbilen daukan muturra. Hori mutur hau da. Orduan, hemendik hasi behar gara zenbatzen. Hau, lehenengoa da, hau, bigarrena izango da. 2, 3 eta 4. Orduan, hau, gure metila, bigarren karbonoan dagoenez, izango da 2 metil, eta orain kate nagusia, butan, biol. Hurrengo kasu honetan, gure kate nagusia, hau izango da, zeren eta alkohola dauka, baina demagun kate hau 3 karbono dituela. Orduan, kasu honetan, karbono kate luzeena izango zen horrela. Zeren eta hau bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbono izango luke, eta hau bat, 2, 3, 4, 5. Orduan, naiz eta kate hau luzea izatea, kate honek alkohola daukanez, gure talde funtzional nagusia izatean, gure kate nagusia hau izango da. Hau da, alkohola duen karbono kate luzeena izango da gure kate nagusia. Orduan, izendatzeko daukagu alkohol bat hemen, etil bat hemen, eta lotura bikoitz bat hemen. Nondik hasiko gara zenbatzen? Alkohola hurbilen daukan muturretik. Hau da, kasu honetan, hemendik zenbatzen hasiko gara. Alkohol honek lehenengoak karbonoan geratzen da, etil hau bigarrenean, eta gure lotura bikoitza hirugarrenean. Orduan izendatzeko, hau izango da, 2 etil, eta orain kate nagusia izendatzen dugu, bat, 2, 3, 4, 5 karbono dituela, pent 3, en, bat, ol, izango da. Eta azkenik, hau daukagu. Gure kate nagusia kasu honetan apurgat arraroa da, zeren eta ziklo bat da. Hau da, hau guztia izango da gure kate nagusia. Hau da, ziklohexanoa. Eta, gainera, 2 alkohol ditu. Bat hemen eta beste bat hemen. Zein izango da lehenengo karbonoa? Hau, ala hau, berdin du. Eta, norantza, adibidez, ni hartuko dut, hau, lehenengo karbono bezala. Orduan, norantza hasiko ganeiz zenbatzen, hasi ganeiz zenbatzen, alkoholak zenbaki kombinazio txikiena geratzen denean. Orduan, zenbatzen hasten badut arantza, alkoholak izango dira lehenengo karbonoan eta hirugarrenean. Eta arantza zenbatzen badut, hauek izango dira lehenengo karbonoan, bigarrenean, hirugarrenean, laugarrenean, 5. karbonoan. Orduan, zenbaki kombinazio txikiena zentzu honetan baten denez, zentzu honetan zenbatzen hasiko gara. Orduan, horrela, hau izango da ziklo hexan bat 3 diol. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.